Bueno, kaixo da noi. Hemen beti egiten duten bezala lehenengo gaurko ibilbidea mapa baten kokalkuet, bale? Ikusten duzu sakana nun daun, Beria mendi hemen dao, Txarri, Arroazu, Irañeta, Irurtzun, eta hemen Iruña eukiko genuke, bale? Gu gaur garena da hemen, Arangureko bailara honetan, bai? Hemen zuek kokatu aldea, hemen Morea eta oie gare, Morea paske komertziala tola. Hemen Taxoare dau, Osasunak eta entrenatzen duen lekue, bale? Eta hemen dare beste herri txiki batzuk, Labiano, Ilundain eta Aranguren, bale? Gu gaur etorri gea, Ilundain herri honta bai. Eta indeuna izan da, hemen dixabitu gea, bale? Hemen ikusiko duzue, nola bitu gean, lehenik eta behin indeu, jungea, Lakidain herria hor gora, bale? Esan dezan, alde batetik igo gehala Irulegia, hemen ikusten duzuen hortatik, hortxe sartu gea Zuaiztarten ibilbide politz baten, eta hor gora iatu geha, esan dezan hemen gainen geldik ikusten gehan guztioi da, Irulegiko gainen gaztelue, erritxkat ikusten nahitu gana, bai? Eta gero hemen ondorenen, behera jetxiga besta bide baten, bai? Nik izango nuke motzagoa dela eta azkarragoa itxeko mukoa dela, bai? Orduan, bueno. Bi bideo guztien dizkizuet, oza, bideo honetan bi bilbideek ikusten dizkizuet, zuek erabakitzeko, edo bide bat egin nahi dezuen, edo beste bat egin nahi dezuen. Esan, gora igotzen zaten Irulegin beraldiko biztak garela, oso bizta ona garela, zati hemen alde batea ikusten deuna da Urrozbila, Idoate, leku hauek danak oso politik dienak, oso politik da inguruna, orduan, gonbiatzen zaituet, ingurunea ikustea, eta hemen justu hain gainen, hemen gainen dago, Irulegiko gaztelua eta Irulegiko arrexika. Eta, bueno, disfrutako dezuela gaurko bideo. Venga, Bueno, egunon, beste egun batet. Gaur besta mendi bilalditxo bat eiteko asmokin etorria, eta gaur sakanatik pixka bat atea ingea. Ikusten dezuen leku zoragarri hau, Nafarron Iruña aldea etorria, Aranguren bailara, osasunak eta entrenatzen don ingurune honetan, Aranguren bailaran da justu, hemen Ilundaineko erringare. Hemen, baserri eskola badau, ezagut modatzen egin zenik hemen olakoi, eta ikusten dezu leku lasai eta zoragarri edan, bale? Hemen, hone etorri gea, Irulegi ezautu nahi dugu, bai? Eta zui jakutsi, Irulegiko gaztelue eta Irulegiko aztarna eskua azaldu zaneko leku famosoi zui erakusteatik, bale? Hortaz, boixe. Eta lehenengo eta behin hasiko geana da, hemen Irulegi Ilundaineko errepidea dau, utzi egin deba parkalekun, eta hemen, justu, errepide honetan aurrea bituko gara, bai? Hortaz, venga, hemenik aurrea joko da. Esan da bezala, bai? Bide lasai honetatik jungo gara, errepide hortatik jarraitzen bazue, Aranguren herria eleatuko zaten. Gujun bar dugu hemendik Lakidain herrialdea, bale? Orduan, bide hau jarraituko dugu lasai. Hemen gaur nire laguntzaile, nire lagarkatixea da mort, iskat lotxeuta. Zaten dolako, txilik oteko zamarriaz. Baina, lasai, guztua, ibilbide lasai bat ingo du, bale? Eta ekutsi bizu, Irulegiko gaztelua eta aztarnatai. Venga, bideo entatxe sarratxuko dugu, batzen ba. Bueno, hemen lehenengo bide gurutzea horti dau. Pasatu indez, baina hoi ez dugu hartuko. Guk bideo ontatixe, tramo txiki bat errepidea zingo dugu, kontuz ibili, zer da duelako, errepide estu da,
eta txerrindularik eta ibiltzen dira, bale? Bai ingo deuna da hortixe hartu, bale? Hormigoi hortatik, eskubi hartuko dugu, bide hortatik. Venga, ba. Bueno, esan da bezala. Bidea utzi dugu, antxe utzi dugu kotxea, hemen errepidez gatoz, eta hemen ixe jarraituko dugu, bai? Hortik jartzen da proiektu zirkular, ez bidea itxita egongo balitzu bezala. Baina, bueno, guk hemen ixe jarraituko dugu, eta hortik ezkerra ingo dugu. Eta bidez kanpo jungo geha, bidez kanpo jungo geha, Lakidain herrien. Vale? Eta hoxe. Hala, sinore. Eak uste jungo bat zuri. Venga. Bueno, guk egingo deuna da, hemengo bide xurra hoxe hartuko du, bale? Ez dugu jarraituko ez pista hau, hortixe gatoz, hemen dixe. Hemen ematen du daula, ez dakit, borobileran pista bat, ez dakit, zardan hau, ez dakit, zardan. Edo txerrendun buelta gabiltzeko pista bat, o, zati, behidatzen duzu mapsen da zeskularra. Zagit zardan, bale? Orduan gu hortixe gatoz, eta bide xurrontatik jungo ga, bale? Venga, ba, tipi tapa, eak uste jungo nahi zuei. Pixena, venga. Bueno, nahi izenez geho hortik indik ez da errepidez jun, bale? Gu besta baten etorri ganen errepidetik jun daiteke, Lakidain herria. Hemen ba, bueno, bidezi horrontatik bialtzen gaitu. Baina, bueno, leku berdina atakoa, bai? Eta gaur, ba, bueno, pixate mendigo xago iteko, ba, bidiontatik ingo, bai? Politia bada, bason sartuta gare, bale? Venga, aurrea. Bueno, hemen hasita zeitun, aldapa nahiko fuertea dugu. Bueno, baina zikatu, horko herri hortaxe Lakidain herria helatu bargea, eta orduan, bueno, errepide zeike mazu ere, berdin jotzen da. Bakarrik hemen, iguera penditza hundiko aldapatxoa ditia, eta gero ezkerreaka, zeharri zehar, altura berdin baino, beida. Hemen metro gutxitan, altura esko hartzea, orduan, ba, bueno. Ez ikatu, bale? Leku politia gongo da. Venga, guazen. Bueno, hemetxe gatoz, aldapa gora, aldapa fuertexia marra da, bagarri motza da, baina, bueno, txiki ginda bali mazatozte, ba, keja bingo di, bale? Gora jarraitu partez, kendu bideti matea? Epa, gor. Gora jarraitu partez, irulegi horti hon marka otak ugingo duna da, gero horti jetxingo ga, orduan, bibide erakutsiko izat. Hemen dikugu hautzaka, bale? Hemen dio zaituko du, bidezka ontatik, aldapa utzi, eta ezkerreak zeharka ingo du, bai? Segi, katixa? Ui, zagit, hau. Epe, biziketan pista bada, no, ez zagit, zagan? Jendea tope da bil biziketan, no? Pedinu nire korrei bizikletako zerbait zen, Vale, orduan gu hemen dixe, ezkerreaka, jarraituko dugu, bai? Vale, Lakidain herria eta arte, bai? Venga, batzen. Ez dakit hemen diran, Horti bera iten dokatixa. Bera, hor behitze eskubietio. Eskubia? Beruz, dijo? Txabuela.
Mentxe zaituko du, bai. Ez, venga, mentxe zaituko du. Segi. Bai. Bueno, senda hauxe jarretxiko du, bai. Esan da bezala, Lakidain herrialdea gotz. Eta inik ez beran ikusi den errepidea jarraitu oinez. Edo, bueno, hemen pixeate barrua sartuta. Bueno, bide xurra hau hartuta. Pixea politia badan, ibilbidea oinez. Vale? Zuek ikusi zer egin egin. Ni, hemen dixeno gaur. Aurreko aldin errepide zein, gaur hemen. Ega. Mira, esan nahi dizuetena da, horko errizka horta, Lakidaina jumarrea. Egin daikezue, edo errepide zorti jun, edo bestela, bueno, hemen, beste itxura badauko honek, ez? Politia bada. Orduan, gu hemen iso bat, bai? Bueno, naturan goaz, eta errepidetik jun partez. Bida, mentxe, Arangurengo bailara. Anatzen Iruña ikustea. Bea, Txurregi eta Gaztelu ikusten diemendik, parez pare. Bai? Garri ikusten die. Zeleku lasai eta politxe. Aranguren da, bai. Ezkerreko, eskubiko edo bik edo, Aranguren. Gukein behar duena da hemendik, eskubia honea igoko gea, bale? Eta gero jetxiko gea ezkerretik bueltan. Bale? Azela saitu da hemen. Venga, jarretxiko dugu, hortik. Venga, guazen. Bueno, nahi dezuen bezala, bai. Nik hortik gora hartu dut eta, bueno, men pinu diontaxeetik zeharrik zehar etorren ez. Zergatik, zeti hortxe jartzen du boske de hadas, edo holako zerbait daula, bueno, eta beste munduko ezer. Nahi da ez hortix etorri, zati Lakidain emetxe dago, bale? Nuntzek kotxea horretziko dezu parkinen, eta bideo entantxe etorri, bale? Eta oantxe ja, ateako gea, Lakidain herri hortaxe, bai? Venga, guazen. Bueno, hemen bide gurutzetxo bat dau, hortzire bidexo bat dau, hortzire atoz, baina hemen jarratxiko du, bai? Ben, ematen duenez, bueno, bai, garbitzen ibili die bidea, bai? Bidea pixa bat etxukundu egin du. Herritarra gauzo lanen edo gusto emate olako leku politie hondi jendea bueno, arduratzea garbitzez eta egizan besta puntutxo bat ematen ja. Oso politia geratzen da. Bai. Eta bueno, hemen dixe Lakidain arrein sartuko gara. Ikusiko dut. Ze politia da. Zerretik hango gara. Usten dezu, Honi buelta emango digu eta gora jongo. Bai, pixeatzuek ikusi izazuen. Ze politia. Lekutxo. Zema bastar politiaren hemen ingurun. Urrutia jun partak. Urrutia jun be, zenen. Txetxo. Eta errepidez etorriko bazeate, hemen isi etorriko zate, bai? Hemen isek. Eta bueno, hemen txeia, bide gurutze gazten zaio, bai? Venga, ba. Tira, ba, esan da ez bezala, orduan, hemen di etortzen zate errepidez, hortik, oinez, bale? Orduan, hemen dixe, jarretxiko dugu gaurre, bale? Bide eta jarretxiko dugu.
etapa. Ikusten duzu, ze kurioso, garrituta baztarrak eta txukun. Hementxe eskubi hartuko du, bai? Hemen, bidea maitzen dola batez, hemen eskubitik pasatzen da bidea. Bai? Hemen pixia eta herri gurutza bartek, grabautzen utziko dut. Herri ikusiko da. Pena, hau eranak etxe handi hauek lehen hau gare bateko nola garen, baina hemendik ezkarra eztuko da. Hemendik ezkarra. Eta hemen ja, gora jarratiko dugu, Laki den. Etxe batzuk hobetu xago zainduta dare, besta batzuk txarxago, baina tira. Horitxe geratzen da, zaindutako etxetxok. Baina bizik, Ia de Monreal, edo ez dakit nola antena da nube. Horrelako zabez, ez da katekin da igoera matezute da. Hoi beste egun bada, male? Eida hemen, leku politiak. Oaindik. Orduan, irtera ontarte grabatu ingo da, bide gurutzea hartu arte. Orduan, guk egingo behin da, hemendik aurre jarraitiko da, bai? Vale? Hemendik gora, venga. Hemene, aurrea. Gu hautza gora, unberda, orduan, berako eta dien bide gurutzek, ez hartu, gora egingo du, bai? Venga, guazen ba. Bueno, hemen gatoz, pista hontan, tramotxo badago pista hontan, bale? Aldapa pikin badago, baina, bueno, hitzalden bat, lasai, eta beti bezala, bai? Zaten duen bezala. Neka hoitzen zatela, bueno, edo gatu, ez dela, bueno, mantxotu pixkat, eta lasai jun, Asuntoa beti bezala disfrutatzea da, bai? Leku guzautu, disfrutau, gozau lekutaz, eta orduan, mantxo jarri eta listo. Vale? Venga, guazen arra. Bueno, hemen dixe gatoz bai, bale, aldapan. Aldapatxoa dago, baina tira. Xoabe, tarteka tentegoa, ez datutan etzanagoa dago. Bueno, hone arte, hemen buka bitea pistea, bai? Hemen txe daukeu, irulegi, eskubia. Irulegi dago hortxe gainen. Hemen badau bidezka bat, zeharka juten zeatena, eta atako gala, bale, orduan. Hemen digatoz, paraje politxotan, eta hemen txe, bagoaz, bale? Mega ba, guazen. Bidezka hontantxe, guazen katixa. Bueno, hementxe bat, bidezur polit baten, ikusten duzu, pagarie, ez da gizarra da, bai, pagarie. Aldapa gora bat, orduan ba, bueno, beti bezala. Pausua mantxotu, baina ikusten duzu ze politia den. Zoragarri, hemen milaka urtea, jendea zedien. Hortxe da gainen, irulegi. Bai? Ostaz, ba, bertan gare. Hemen etxen erazpitik, zeharka pasatzen gara, eta gaineko lautaga edo atatzen gara. Bekalden, eta gero gora joko gara. Vale, ikusten duzu, italdeku, lasai oso, leku zoragarria, bai? Jendekin topatzen egia, estaz, badabil jende hemen pixat. Orduan ba, gozatzeko lekue, bale? Venga, guztaz ez politia. Aurrea.
Bueno, hemen txegatoz diren, eta listo. Hau da, Irulegi. Hemen txera, nire hortatik edo hemen dixe, big elkartu jendear. Hau da Irulegiko hain ospetsu indan gaztelu egoien, eta herrizka beran. Herrizka baskoia, Irulegiko gaztelua baino lehenagokoa, bai? Esan, Irulegiko gaztelu edala erdiarokoa, Oin dela 1000 urtekoa. Gaztelu edo, bere hondakinek edo, gatzen dinak. Esan, gaur egunetik, gaztelua daun urte tarte berdine dau, gaztelu hortatik, hemengo herrizka aztarnatei honta. Vale, hemendik gaztelua 1000 urte dare. Eta gaztelutik herrizka beste 1000 urte dare. Vale, hemen aurkitu zen, hain ospetsu indan, Irulegiko eskue. Brontzezkoa edo, hemen txatea zen, hortxe. Aurtengo udane uste dut prospekzio gehiten da haituko dela. Ikusten duzu, hau gaintxo baten, gotortuta eoteko, tribu baskoi bat zen. Zan, oindala 2000 urte, Iruña baino jende gehiago izizala hemen. Edo, arrastotatik oiatea dute bintzat, bale? Eta hau bakarrik behiratu da, baina hemen danen dau, bai? Herrizka dau, hemen danen. Bakarrik oindala 2100 bat urte edo, ez dakit ziur nola zan, baina erromatarrak gerra zibil antzeko batean zan hemen erromatarrekin edola, eta tribu hau baten alde jarri zan, eta erromatarrek zuntxitu intzen. Lurten gehatu zan, eta ahaztu intzien behataz. Handik 1000 urtea, Nafarroko erreinuko gaztelu bat sortu zan hor. Eta gaur egun, herrizka hontatik 2000 urte gero, hemen txegaregu. Alaba eta biok, hauxe ikusten Irulegia, bale? Gu hemendik etorri gara, bai? Ikusi dezuen bideotik. Gero hemendik jetxiko gara, bai? Horrela ekutsiko dizuet, 2 bidea edo ikusteko zuen, bai? Oain hemen ratotxe bat dengo dugu, zerbait jango dugu, eta horrea gore joko gara, bai? Venga, ba! Bale, esan dizuet, burriña, hau da, Irulegiko herrizka, lehenbiziko gauze. Herrizka, bigarren ere muoi esan dizuetena, zabalduko da, horratzetik, zarrera moduko horratzetik, eta eukiko do, jarri harresi bat, gizakik eraikiko duen harresi bat, eta gero atzean, gaztelura jotzen garen, ikusiko du harresi natural bat, hau da, arkaitza. Harresinek jotzen duen arkaitz bat, oraino, eta bizika jartzen den, baita. Orduan, defensa modu hartzen. Herrizka hau ikusten duten bezala, hiru egitura daude, beti lehenbiziko galdera itxezaitena da, zeba beste dik dauden tapatu, zeba hau ikusten den, aber benetazkoa den, gukin duen, edo ula hartutu ginen, edo ez. Lehenbiziko gauze, egitura hau olakoa da, ez du guk berrera ikizerrez, egitura gukin duena da, konsolidatu, goiko gaztelu bezala, denboran ariora, mantentzeko eta ez ondatzeko. Egia da, lehenbiziko txila hauek, txurikoak dienak, guk gehitutako harrik diela, bezako harriki, behiko estruktura hoi ez, duela 2000-3000 urteko estruktura hoi betio mantentzeko. Beste biko, handiken ez ditu konsolidatu, ez diulako mandenboa, uda ondan bukatuko du konsolidatzen, eta gero beha, hilabete bat konsolidatu ondoren, beste hilabete batez honek da ikuskatu. Eta, espero du beste egituraren bat aurkitzen, baita. Orduan, burdinaroari buruz, badakizue, esan diazue, zerbaita izatena ematen klase, badakizue gizarte horregi buruz zerbait. Paleolito gara, egiten atxera paleolito, zentxo batzuk. Hogeita marko. Baina, orduan, burdinaroko gizarte bat, eta dizuet estratifikatu edaula, klase sozial desberdin daude, eronen die jautu batzuk, eronen die
erdi mailako beste batzuk, eta gero azkenik, xumeanak, izan zela mikazarizak, eta, horrela ikusten du, herrizan hemen goien, zela, hautsi horiek ez, botere gehiena daukean horiek, holako estrukturak eta gero behian, esan izuten bezala, baserrita txabola horiekin. Eta galdera, igual galdetuko zuen bueriri. Zeba ez du ikusten behikoa, behiko txabola eta baserri horiek. Zergatik izan daiteke. Oie da, bai? Baina nola daki hor bada hola. Zunaketakin, hoi da, osongi. Baina gero ere bai badau beste arazo bat, arkeologiak arazo garrantzitsu bat daukena. Dela denboraren, denbora pasatzen dela. Eta denbora pasatzekin gauzek desagertzen die. Idarrik ez die desagertzen, egia da, baina gero adibidez segurra desagertzen da. Zagar bat uzten duzu eta desagertzen da, artilla baita desagertzen da. Orduan guk aurkitzen duna da bakarrik gauz iraunkorrak edo egoera, kondizio iraunkorretan gelditu den material hori. Horrela aurkitzen du guztinezko zeramikak, hemen harri batekin lortzen den objektu bat dela, zurrak eta baita harriak. Ikusi duzuen museo baten harriak eta zeramika eta horrelako gauzak. Bai, eta gustatu zaizkizu edo? Bueno, piko txapa, ez da asko izaitzen, Eta gero badakizue beste, arkeologoek beste teknika bat erabiltzen dugu, ez dakit badakizue, hau, sonatzen dituzue, estratigrafia, hitz arraro bat, bai, kapata, ematen du bizkotxo bat ezela dela, kapata dijoa. Arkeologoak ikeguna da, zuek izan duzen bezala, lurra kendu, erramienta ezberdinekin, pikotxa, aizurra, paletina, aizurtikik, eta baita brotxak, eta palilloak baita. Depende, ze ateatzen nahi da. Guk ikeguna da materialak atera, bai, baina baita lurrez analizatzen. Azkenen arkeologoak ikeguna da, aurkitzen duna atera, eta dezen izena, ezina berri bueltak jarri. Horregatik, erregistro minuzioso bat beharra da, hau da, dena erregistratu beharra du, eta behiratu beharra du lur mota. Behiratu beharra du ze lur kolorea den, ze kompaktazio maila dauken, ze tekstura dauken, eta ikusten badu loitxugoa edo desberdine dela, jakinen du unitate estratigrafiko bat dela. Hau da, hitz arraro bat esateko beste lur pilaketa ezberdin bat dela. Eta honekin denak izte lortzen du, holako mapa bat, marrazki bat. Eta hola, jakin dezakegu, azarratik pilakaera eta eman dien fase ezberdinak. Horrela, bizkotxo bat bezala, eukiko du hemen behian arroka, gero eukiko du lur pilaketa natural bat, ez daudela materiali, gero, halako baten, azaltzen da beste lur pilaketa bat eta harritxo batzukin, horrela badakiu lur prestaketa bat dela horren gainen, egitura bat eraikitzeko. Hau da, lurra pixka bat, zuzena eta ez izateko hain aldapatxo, hemen kasu honetan. Eta gero badaukegu, pareta bat, ikusten duzuek, harri pilaketa hori, gainean beste harri pilaketa bat daukela, eta kolore ezberdinekin, hau guk jarri diru, baina harri ezberdinekin dira, ez da? Eta zergatik izan daiteke? Denbora gehiago egon dalako, baina bat hau ezte gaino zergatik. Hoi da, egitura ezberdinak dira. Azkenean, gizakiak egiten duguna da. Toki batean jartzen gara eta normalean. Ongia izan zait bai, ez? Bada. Gizaki egiten duna azkenean da, egiten atuki batea, ez? Eta, zuen egin bertan, ez egiten bat zuzeziko ditu. Eta urten ariora, etxeak egiten da. Baina batzutan, zuk igual, etxe bat daukezu, baina ez zaitu gustatzen edo ez aurkia dago, eta gabezu, gutaitean, eta beste bat itazu. Baina ez dut eguko oinarria, seguruenik. Beto bat, diru gehiago gastatu nahi ez, oinarria berritzen aldatzen eta dena delakoa. Orduan, horregatik, aurkizuna da, etxe bizitzan oinarri bata besten gainen. Paretak berrera bilinen dilako eta berrera izan. Eta horrela badakiu, bate ezberdinetako egiturak dela. Eta gero jazken dautuna da, plus dizion dio lur pilaketa bat dela bat. Denboraren ariora pilatu den lurra. Eta horrela jakin dezakegu, kendu dugun lur guzti hori nola bilakatu den eta ze fase ezberdinak eta
zer fase eta momentu ezberdinetan gertatu den. Orduan, galderaren bat, eta zenbat denboran bizitzen duen, nizki pilatzen dien? hemen oain azalduko dizuet. Lehenbiziko aztarnak die brontzearokoak. Brontzearoko aztarnak die duela 2000 urtekoak. Nik hemen adibidez badauzket material batzuk garaioitakoak. Ez die irulegin azaltzen dienak, baina bai diela Nafarroan, gaur egungo Nafarroan momentu hartako baskoien eremuan aurkitzen dien materialak. Hau kolekzio komparatiboko materialak die, guk arkeologoak erabiltzen ditunak gure materialak ikustetek hartu eta zuekin guztiko. Eta, klaro, esan dizuet materialakin jakin dezakegula garaien, baina zer gehiago jakin dezakegu, zertako balio digu material ezberdin guztiak biltzea. Zertzeon jakiteko? Zertzeon jakiteko, bai. Eta zer gehiago? Garaitakoa, bai. Gaien aberastasuna. Baita, aberastasuna, bai, oso ongi. Eta baita erabilera, zertako erabiltzen duen. Zuek pentsatu, guk gaur egun zeramika erabiltzen dugu? Seguro? Non erabiltzen da? Pentsatu. Hoi da, platerak, erabiltzen ditu platerak, zeramikazkoak dien, naiz eta, hauen oso desberdinak izan. Baina gero badauzkeu beste batzuk, adibidez, hauen die ja burdinarokoak, burdinaroko hasierako zeramika. Ikusiko duzen bezala, badauzkeu alde batetik hauek, oso lorri diela, gaina, dekoratuta dago. Bestea, pasatzen aizatean azkoena estutatik baita dekoratuta dago, baina, hau oso desberdinela. Ikusten duzu, Hoi da, bai. Eta, analizatuta eta dena delakoa, badakigu, behatzakin indako dekorazio bat dela. Behatza pasatu zaio, hola, eta dekorazio hori ematen zaio. Gero badaude beste dekorazio batzuk, biela behatzakin, hola, ematen zaiola, eta, badaude ikerketa batzuk, baitik hemen ez duin, baina mundu mailan, ari diela zaiatzen, digitazio horrekin, huella daktilarra lortzen. Eta horrela jakin, emakumea edo gizonezkoa den, olindonak, eta ze adin dauken. Baina, horrela lortuko den zerbait da. Baina, garaiotako berdinez, daukeu beste zeramika hau. Antzekoa da? Ez zinagoa da. Zinagoa, eta orduan, esaten bau, zeramika ezberdinak ikusten dula, eta fase ezberdinak dezakela, nola jakin dezakegu, garai berdinekoa dela. Eta zergatik da garai berdinekoa? Kolorea. Zergatik? Teknika, izan diteke, baina teknika ezberdinek erabiltzen die, batanta besten. Ze buztina kalidadea? Izan daiteke, baina zergatik dakiu garai berdinekoa dela. Hoi da, estratigrafian gatike, metodologia arkeologiko bat erabilidu, eta badakiu lur pilaketa berdinen azaldu dela, eta datazio bat ingabe, batu behar gabe, badakiu garai berdinekoa dela, edo, ondorengoa behintzat, badakiu, arkeologioen ez zerenta zehatza esatea, hau duela 2250 urteko zeramika da. Ez dakiu, badakiu, hortiken aurrea erabili izan du dela. Baina ez dakiu datazio zerata. Eta zergatik dien ezberdinek? Zergatik uste zuen? Estilo desberdinak dien. Zerra? Estilo desberdinak. Bale, eta zergatik? Horri mota izan daike? Izan daiteke, baina ez da. Erabilera ezberdina dizuelako. Erakutsi, ez dudan daukezuen zeramika hori, pozolo hori erakutsi dizuetena, dekoratuta da ona, hori erabiliko zen biztegitarako, erosu batakeko. Zuak kontaktuan eroteko bere zuak resistencia aurkitzeko eta zeramika ez dauzteko zainari ez batikoa. Geroz papinegoak izan, geroz eta erabilera, errexagoa edo ez zain auzkorreko. Eta gero baita zeramika, teknikarako erabiltzena, hau da, janaria edo dena
eta gure lana errezu baita. Orduan egiten duna da seilatu. Zure lana bezala, adibidez, zenbaki bat aukezu gobernu jakiteko zure numeroakin, zeintzan eta biona. Hau izan entzen zeramika eta materialen lana. Bakoitzak dauken bere zikla, induzketaren bero txanda eta azkenik bere numero identifikatiko bat. Horretik dauken. Gero beste zeramika zazte berdine da. Moain artera. Honek ja beste metodologia. Etxen, baina, gero ere bai, zakintzea erramita hori erabiltzen da gaur egun. Beste modu baten, egie da, baina, azken binen, erabilera berdine dauke. Eta gero ere bai, hiltzen gaur egungo berdin egiera. Bai, denak ikusi duela? Hortik ikusi duela erramata zeramika? Bidatu, ikusi da zeak. Oiek die materialak, baina gero, badago material bat ez dizutena erakutsi eta leheno esan duzuena. Zein da? Egurrez, bai, baina egurra oso zaila da. Eta beste bat, badaukeu, gure arabiz barrenin daukeu. Ezurrak, oira. Hemen Irulegin aurkitzen ditu animalin ezurrek. Adibidez hemen garrantzia hau da, Irulegin aurkitutako argi baten mandibula. Bere horta eta hain guztien. Bai. Osoa ikusten da. Eta gero ondoko grafikoan ikusten dena da zenbat euneko aurkitu duen animali ezberdinek ez hemen. Gehiengoa da ardik eta hauntzek, oraindik ez dakigu ezurrengatik desberdintzen ardik eta hauntzek. Gero badaude behiak eta txerriak, eta gero azkenik puntu anekdotikoak bezala oso gutxik dielako, otsoa edo zakurra, oraindik ez dakigu bitatik zein den, gero oreina edo kortzoa, eta azkenik zaldia. Horrekin denakin zehakin dezakegu, ze ondo listatu dezakegu. Hoi da, eta ze lortzen du animali horretatik, edo zergatik dauzkera. Hoi da, elikadura zitein aldugu, alde batetik, jakin dezakegu, beraien arantza parte, eta ere bai aprobetxatuko zuela gaur egun bezala, ez? Erromatarra, Baina, ze beste ariketa batzuk edo, beste... Baserritarrak edera entzun dute. Hoi da, nekazaritza eta bezaitarako erabiliko zuten animali hauek. Horregatik badakigu ez, beste puntuak, nolakoa den beraien bizimodua. Eta beste izur mota batzuk badaude, animaliez gain? Hoi da, eta hemen, aurkitu ditu edo ez, badakizu zerbait? Bai? Notizitan igual oain dela urte batzuk, ikusi zinuen, zilerria oaindik ez du aurkitu, zoritxarrez, aurkitu nahi du, baina ja hemen lan nahikoa daukegu, orduan paso. Oitapatuta dago, oaindik ez zulako konsolidatu. Eta denborak, babesteko azkenen oso delikatuk die estrukturak, orduan bat tapatu egiten du lurrakin, eta urteroko lana da. Bat, pompa ematen du egiten nahi dela, baina bere zergatia badauke azkenen. Urtero, lurrek ez du, berriz etapatzeko, gero udabukaera berriz etapatu, eta urren urten destapatzeko. Baina, gogoz zena. Hemen adibidez, Irulegin ez urtso hauek azalduzia. Zer izan daiteke? Beira, hemen Irulegiko herrixkan gara, kasualidadea, arantzadiko irtera bisitak idatu bat zen. Guztua gatuko nintzake, baina asko luzatzen nahi data. Beira, hemen ze bista dauden, hendik. Ze politxe leko dena, Bea, Pirineoak nola garen, ikusten dienan. Ikusten duzu edatzen? Karixa ikusten zu? Pirineogan? Bai, zentxorrak. Ze bista politxe. Ze leku politxe. Zoragarri, zuek kokatzeko, bale? Hor dago herritxka, Irulegikoa, oindala 2005 bat urtekoa dala, esan do berez? Eta hau dana aztertzeko dagoendik, bakarrik aztertu du, baina hau dana izen barzan.
Eta hor goien Gaztelue, bale? Oaingo Gaztelue joko da. Han dago Iruña, bale? Hemen dago bestaldea, ez dakit hauze bailara dan. Oso politxe da bintzat. Ikusten duzu? Oso politxe. Hala, gora jarretxiko da. Hortxe beran herrixka ikusten duzu, hemen Iruleiko Gaztelua ailatu da, bai? Han Iruñako ingurune guztie da, behi hemen bestalen ze politxe da inguru. Idoate, Lizoain, Urroz, horiek dan herrixka horiek dio danak. Aten Pirineok, bai? Ergako Trinitatea, Alaizko mendilerroa, ze bastar politxek garen. Eta ez ditu bezautzen. Ez da gino haino juten gehan, da bera ze leku politxek dazkeu nomen. Bertan dazkeu. Zora garri die. Venga, hemen Gaztelu ikustea jungo gara, bai? Gazteluko sarrera. Ikusten duzu? Arangurengo Gaztelua. Zen argazkitxo datako diot. Irulego. Urbiltegia, aita. Aljibe, urbiltegia. Urbiltegia. Hauxe zan urbiltegia. Gusten danez, ez dago era bate osauta. Baina erdiaroko Gaztelu. Hemen zemendidaren. Ze ingurune politxe. Usten duzu, bea. Iruñako bailara ero hortxero beran. Bai? Leku politxe. Hoixe, Alarko San Miel. Atarrabia, Illaba, San Cristobal. San Miguel Arren. Ze bizta garren hemen, Oso politxe. Oso politxe. Ze bastar politxek. Zen, Erreniaga edo Sierra del Perdonue. Iga de Monreal, hor. Alaizko txontxorrak. Pagadi. Zer leku politxek. Mira, rixa, gara baten nola izan ziken. Une etorri barantzaete, bale? Hau,
hoi Baskoi garaiko herrixka bada, bale? Eta hau Nafarroako erresumako gaztelua. Honek 1000 urte dauzke, 1000 urte. Torre 2000, 2100, 2500 urte. Bai, orduan gure historia hementxe da, bai edo bai, etorri berren zaete. Leku zoragarri da, gaina, seguraldi. Ze bizita da, venga, hala, zaitxet, gehiago azpartuko. Jarriko dut, bakoitzen zein ikusten da, zein argazkitxo bat dago, eta ikusten da bakoitzen zer den. Orduan, hango txontxorra da, Lomendi edo Higa de Monreal. Hemengo hauxe da, Pagadi, jartzen da. Beherago Txamburu eta natzen Alaitz, vale? Ladiano, Carrascal, han atzeko hue Erreniaga edo Sierra del Perdón, vale? Eta Jurramendi ez dakitzein dan. Han, Jurramendi antxe. Vale? Bakoitzak behe biztan jarriko izuet zein nien, bai? Venga. Mira, hemen da Iruña aldea behirako bista, bai? Mutiloa azkarren, Iruña hor, hemen Sarriguren, Atarrabi edo Bilaba, mendita behira, mira. Hortxe dau, Gaztelu eta Txurregi, bai? Hemen dau, San Cristobalgo mendatea, bai? Han atzen ezkarreago dau, San Mielgo Artxueta, bai? Eskubin Donestebe Gormita Arriaundi. Eskubin Uarte jartzen du, bai? Eta Beriain hemendik antxe pare-paren, Beriain. Antxe edo Beriain, bai? San Donato jartzen duna, bai? Venga, abar beste biztak, horko biztan zer jartzen du. Venga. Zer biztak, Hone, etorri berren zaite. Justu erdi gehatzen da. Men Iruñako bailarako, bai? Dana ikusten da. Bueno, hemen hartzen donez, han bastan dao. Saioa anatzen, Zuriain, Burdindegi, bastanan dao. Adi mendie hor gainen, goran, bale? Belogain, hortxe, hemen Eskubiago, Larrogain, Orzain Zurieta, Errazu, Zaraitzu toiedanak, Zaraitzu Salazar bailarak, han, atzen, bale? Zeleku, han Pirineo gigusten diatzen, bale? Dorre nagusia, bai? Nola zan hementxe? Hementxe dorre. Dorre nagusia, bai? Hola. Bueno, hementxe datoz, Arrantzadiko bisita hementxe dator, guia bagoatzen mendixe, bale? Irulegiko gaztelua, bale? Beherdieroko gaztelua, errege gaztelua da. 11-15 mende arte. Bale? Bide, mentxe utziko dugu eta jetxe ingo geha, bai? Beste behin izanez, beraldiko bizta garela hemen. Eta iruditzen zat ez dala hain oikoa, hau hain berde ikustea, zeti bestetan, egoten da lehorrago eta oso
oso hori, eta guain dau dana berdea. Bestetan, hori egoten da bezala, hor dago, dana berdea. Hala, esan, iruditzen zaila laukarrez pan hau, A15 autobia, Zaragoza aldea, handik aurrera jarraitzen da. Vale? Baina jaka eta nahi deunen, omendio, bailara honen eta txontxorraren tartetik jutzen da hautzaga. Bai? Lumbier eta handik aurrera dare, bale? Zatik gero ikusten da, handik Pirineo eta tartiteko handik daula bila, bai? Orduan, zaraitzuta antxe dare bailaraik, han aurre, bale? Orduan, oso leku gomendagarri iruditzen zait. Baina, gaurkoz, ikusi dugu gaztelua, jende asko dago, eta, bueno, pena, baina, bautzi beharren gare. Bai, jendei grabatzen daula, ba, bueno, jende asko bezo guztoko, eta, vale, orduan, baina, etorri inguru honen da, bale, ezagutzea gure historiera, eta eunekoen gomendagarri bat ipat, garen inguru hauek ikusteko, kokatzeko pixka bat, ben Iruñako inguru honetan, ze baiara desberdin daren, bale? Oain, ez dugu grabatu hori eta herrixka beha grabatuko da, bale? Ega. Bueno, ba, hementxe gaztelu ikusi dugu hortxe, eta oain, hementxe Irulegiko herrixka baskoia ikusiko dugu, bai? Esan oso gutxi daula aztertuta, hau dana zan herrixka, baina bidatze gutxi daun, eta esku eta hortxe agertu zan. Nik usten ez oso jende asko ibiltzen dan leku bada, orduan, bueno, oso atsegine da, bizta zoragarri dauzkea, eta, egunon, eta oso politia da leku, bale? Arantzadikoa esplikatzen nahi, baina, bueno, luzatu inzaio eta utzi beharra izan du. Baina, tira, hementxe dugu bai? Irulegikoa, hauxe. Hemen, hiru etxetare, momentuz aterata, etxe hau, horkoa eta hangoa. Eta erdin, bueno, ba, kalek eta zeuden, losagatik eta esan duena gatio. Hortaz, ba, hau dana errexkazan da. Pentsa hau zenbat faltadan hemen aztertzeko, bai? Orduan, bueno, beste zerbait jatako da bize. Vale? Bueno, eta guain, hau utzita atzea, martxa ingo dugu guain. Vale. Boixe. Hemendik, lehen hau, hortik etorria eta hortik etorriak ezaztek, edo bestela hemen dize, bai? Bi bideak utziko dizut. Batetik etorri gana, eta bestat. Hemen bera, Irulegiko parkina bezala adirazita da ona, bai? Argazki txotateko dut, hemen hortik juteko. Esan ez hortik jarraitzeko. Jarraitu. Vale, orduan, venga. Parkina emago haituzten mendi bidek, bai? Baixe. Hala. Gero arte. Hemen dixe jarraituko du bai. Hala. Bueno, esan ja, hemen aurrea gailurra Irulegi da. Orduan, hemen aurrea egiten deuna dana goitik behera izango da. Mortaz, ba... Baixe. Etxiko beha, hemen bera. Hemen ikusten dut, leku bat baino gehiago markauta da horrela. Irulegi parkin jartzen da hortik. Ikusiko dugu nundi gurean. Tira, ba guk nahizta hor jartzen duen Irulegi eskubita jutea besta bide bada. Guk nik eakutxiko izuetena hemendik da, bale? Hortaz? Hemendik behera jarretxiko da. Hortaz, nahiz da Irulegi hor jartzen duen guk ba gaurko bidea hemendik egingo dugu. Hemendik behera jarretxiko da. Zati nik izautzen duten bidea gaina hauxera. Hala, guazen.
tapa. Goiti bera. Margotuta da gaina, zuri eta gorria. Lehen ez dizuet erga, hu ez da, ez hau erga. Elomendi. Hala? Ukarrezpana, ez. Erromendirez, ez zuz. Abaz, argazki gata ditut. Asmatuko dut, abaz. Elomendi, Higa de Monreal, vale? Pareko gu da, Higa de Monreal. Eta hangoa Sierra del Perdón Erreniaga, vale? Antxe, Elomendi, Higa de Monreal. Hala, mentxe aldapatxok eta dara eta kontuz jetxi, vale? Kusten ez tramotxo ma badago aldapa hondikin, baina, bueno, ez da barazi, vale? Moen goiti bera, paseo txor, lasai. Gero horre okerrezpan nau eskailera maila batzuk eta aurkituko itxu, baina tepitapa, bai? Ega, bazen babet. Hemen txebeitzen zui baztarrak ikusten, bai? Politxek, lekuk. Hone etorri beharren zaite, Nafarroko leku politxota. Politxe dien, Nafarrok. Baina eguzkiei txala laino ematen ditu nola kontrastek oso politxe dien, baina justu lainotu ino, baina lehena tarte baten eguzki sartzen zan da. Oso politxe. Venga, bidezko ontatik goiti bera jarretxuko du, bai? Venga. Venga, segi. Bueno, hemen txegatoz aldapan, eta hemen tramotxo bat azten da eskailerakin. Esintu gondi die, orduan, ba, bueno. Kontuz, baina, bueno. Presai gara, bai? Azki jun, eta presai. Eukiko batzue makiliakin etorri bat zineteo, hobeto, eusteko. Zati, nahiko eskailera maila altu die. Ba, bera, horrean joxea, eskailera batzu jetxikutxo. Azai lasai, eta venga, hala ba, guazen bera. Bueno, hemen txe usten dugu, bale? Hemen egun da 20 metro izango die eskaileretan, nahiko altu die, baina, bueno, ez dago aparteko arrazoi xo egun, altu xamarra die, orduan kontuzun, bale? Baina, bueno, bestela bintzet, gu egualdi honak ingatoz, ez da berrizten lekuta ez zaten, tira. Ala bai launduta. Bueno, mesa egiten da, bai? Hortxe utzi dugu eskailerak, hortxe utzi ditu. Hemen pixka jarraituko dugu, eta hor bertan pista batea aliatuko da. Pista hortan eskubi hartuko dugu, eta ja kotxeen inguruko da. Ikusten ez duenez, bueltako bidea askozaz motzagoa da, igotzeko erabili duna. Baina, bueno, nik biok eakutsi nahi zizu, bale? Zuek aukeratzeko gero. Venga, hemen pinudi baten goaz, izalen, bide xontantxe, bai? Hemen ultraligero edo avioneta txiki bat. Hala, venga. Bueno, mentxe bide gurutze batzuk batatzen die txuri gorriz dau markauta bide batzuk, bueno, nik akutsiko izuet, gu kotxe utzi deun lekuaino juten, bale? Gu hemendik etxiko gea, ez hortik ez hemendik. Eta pista hontan eskubia behera ingo du, bai? Eskubiaka behera. Hala? Venga, hemendik, hor jartzen du bezala, ilundaina hemendik behera jetxikoa, bai? Bueno, esan da bezala, bale? Hortxe gainuen dao, hangaren gainuen ikusten da garbi une ue da, ja, irulegi, orduan, ba, bueno, zuek ikusi, zein bideo nahi dezuen, bai alde batea edo bestea, bale? Hortik iruatea gesten da, hemendik ilundaina, bale? Orduan gu gain, pista hontatik behera ingo du. Hala, ez da inpolite, baina tira.
hauxe da daun bidea, eta grabilazko pista hoitako bada. Eta, bueno, zuek ikusiko duzu. Wikilogeko traka, beti bezala, bideoan aurkezpenen edo jarriko dizuet, bai? Orduan, ikusi ahal izango duzu. Eta gozuek agora, zentzu baten, edo beste nahi duzuen, edo, bai? Venga. Hemen eskubiko alde honetan, boske de hadas edo bezala ezagutzen den lekua dau, eta dare egurrez tailatuta animalin buruk eta hola pixat ikusteko berezik dien gauzak. Orduan bueno, egin egizu hor barruko xenda hortatik edo bideo hontatik, vale? Bi bideek leku berdina ematen da. Nahi badez bidea hor gainetik dihon xendanen egin daikezu. Hala, baina jakin gero honea eta barrezuela, bai? Orduan, hemen txeda. Hemen nengo xendatxo hau. Arrola jartzen da. Ilun dengo baso biziduna, aranpuinak, hemen dixe, hoixe, dare 1 metro hor arte, eta dare, bueno, 8 bat tailatuta, eta, bueno, besta irudi batzuk, orduan, nahi bali mazu, baina gero hemen dik da bintze deitze bera, bale? Venga. Bueno, hemen txegatoz pista, bale? Pista tramotxoa dau, metro batzuk badare. Hemen aldabenen Nafarroko Diputazioko lekua dau, animalik berreskuratzeko gunea edo istripu mateuki balimado putre batek edo pentsa nahi dut, olako zerbaitek une ekartzen du indartzea eta osatzea behize, soltago horretik. Orduan, bueno, da itxita dago, eta, bueno, leku lasai baten dauzkie, eta leku garra. Hale, gu pista hontan behera jarraituko du, bai? Ego. Bueno, esaten izuen hemen biden gato zela eta animalik sendatzeko zentroa beha hemen txegazta. Ilundaineko basa animaliak sendatzeko zentroa edo gunea. Ikusten duzu? Hemen txeda, bai? Dana itxita, bueno, jarriko txu eta zerbait ez da bazoi zerbaiti istripu bat eduki balimado edo, bueno, mentxe, sendatzeko, bale? Venga, hortixe jarretxuko dugu. Bueno, gu hemen digatoz bera, bale? Eta bera jarretxu behar du, baina esan, hemen bada hola baso biziduna edo noizbait etorri nahi badima ez, hemen bada zerbait hola boske animado edo jartzen du, bai? Bueltatxo bat edo hortik egin daiteke, bai? Gu gaur ez da bingo, baina, bueno, mesta bateago nahi balima ez, Experimentación siembra directa. Hala, mendibera ja, aurki kotxe aldeateako ga. Hortxe jarretxuko dugu. Bueno, hemen dixe etorria, bai? Eta atea gea, hasieran oinez aparkalekutik egin deune aparkalekutik ateagan errapidea hausi da, guk hortik egin deu, eta gu indeu hor gora eta ezkerrea baino. Esan dizuet kasi bide zeitea hobeto dala, zeti hango herriska lakidaina egun barria, bale? Ilundainetik lakidaina, eta kasi hobena da hemen bide zeitea, bale? Urruna, nahi bat bidez jonautza, eta handik hilo altza, eta gero hemen di bueltan, jetxi. Bale? Eta hor duen hemen txe, bueno, jakintzazuela hemen badarela Ibilbide honek aukera ematen digu Irulegi mendira igotzeko laborantzako alorrak, leher gorrien eta larizio pinudiak, pagadia geriztiak eta mendiko larrek zeharkatuz. Ibilbide gipuzkegi bikainak ditu Aranguren, Ibarra, Iruñerria, Lizoain eta Urrotz. Azkenik aipagarria da ibilbidearen azkeneko tartea Milagroa ezkoa altxonbideari lotzen zaiola, potxe izeneko tokian. Politxe. Venga, horti xeingo deu kotxen bila, bale? Venga, ba. Bueno, eta esaten izuen baso biziduna edo irudik eta hausi da, bale? Irundeiko baso biziduna.
oantxe hemen gare, eta pista ontantxe jetxigea, bai? Hemen dio, eta hemen dio indeu, irulegia ioga hemen dio, bale? Ba, bide hau da, hor bide gurutzen, iskat luzatzen dezue, eta buelta bisetzen dezue. Bale? Bueno, hoi beste bateko. Bale, horkoz, ba, hemen txegia bukatzen da, bai? Hemen txe dugu kotxe, así que, behiz hemen txegare. Bueno, eta ba hoxe, bale? Gaur hauxe izan da gure bilbidea, espero gustako zitazuela. Esan laburpen bezala, jetxigean lekutik, azkarrago iruditu zaio igogean lekutik baino. Hau da, igotzen bida gehiago eman dugu, este baino. Hala, zetik gure aurretik abitu dienak, gure atzetik ailegatu gure aurretik abitu dienak eskubiko bidatik, hau da, gu igogean lekutik, berandugo iritsi die bera, gu oen jetxigean bidetik baino. Ostaz? Ba, luzegoa da gu igogean leku, jetxigeana baino. Baina, bueno, netzako pertsonalki politiagoa da igoera, jetxiera baino. Baina, bueno, nik bibide geakutsi izuet, zuek ja gero, ba, nahi zuen egin. Eta, boixe, atzen dauken gainoritxek die, Irulegiko gaztelue, Herrixka Baskoia, eta hori danak ikusi ditunak. Orduan, ba, venga, besta bate arte, guztu bolin bazazue, nahi zuena jarri, komenta hau edo idatzi komentario bat, eta arpidetu, ala jende gehiago guri iristen zaio euskaraz die, beti esaten dena, ez dauzke diruz jarrita, hau da, ez dauzke pentsa diruz aberasteko indenik, nik hau jartzen dut, euskarazkoa dalago eta zuek ikasteko, ba, euskarazko dien edukik. Hala, eta zuek ikasi ditazuen, ba, leku politiek, eta dauzkeun aberastasun no, bai? Hala? Venga ba, hala, besta bate arte. Agur?